aste berri bat. Aste honetan igerik eta entramenduak pixkat motxo izango dira, baina koordinazioa preste uki beharko du, ze material dana erabili beharko du. Aletak, palak, dana, pula, dana. Bizikletai dagokionez, 75 minutuko saioak izango dira, eta korrikan progresiboak tokauko zaizkigu. Ni asko nokatzen naiz progresibotan. Eta hoxe, gogora hori handian, bizikleta utzi eta zuzenean korrekaitea. A ber, hankak oitze zaizkigu, no se. Esan nola zuaten, o ze zentxasi, o prestik uste zaten, o... Esan nazuena. Aste hauin, eta ja bi ere ningo ditugu, animo, eta ondo izan.